Eskerrik asko mahaiburu anderea, egun on guztioi. Aurrekontuei buruzko eztabaida hau une berezi batean kokatuta dago. COVID-19 pandemiaren ondorio eta murgilduta eta pandemia bera gainditu gabeko unean. Egoera honek politika publikoak birpentsatzea eskatzen digu. COVID-19 hankaz gora jarri ditu gure ziurtasuna, ondo goazeneko ideia hori, arazo zaharrak azaleratu dira eta arazo berriak sortarazi ditu. Bizkaian bizi garenon egoera larriagotzeko eta arrakala soziala handitzeko arriskua nabaria da. Lehentasunak aldatu dira eta aurrekontuek hoiei erantzun behar diete. Han cambiado las prioridades y también tienen que hacerlo los presupuestos. Horregatik EH Bilduren ustez, politika publikoetan ezinbesteko aldaketak eman behar dira. Aldi berean, une berezi honek politikari guztiei arduraz jokatzea eskatzen digu. Arduraz jokatzea, norbera bere erosotasun eremuan gotortzeari uko eginez, aldaketak bultzatuko dituzten akordioak lortzeko aleginei tinko eusten. Jarrera horrekin heldu dio EH Bildu Bizkaiko aurrekontu proiektuari buruzko eztabaidari. Eta foru gobernua osatzen duten EAJ eta PSEri ezinbesteko aldaketen proposamena helarazi genion. Baina ez da posible izan akordioa lortzea. Guztiok mugitu gara. Foru gobernuko alderdiak ere mugitu direla aitortu behar dugu, baina hurbilketa ez da nahikoa izan. Are gutxiago, foru gobernuko alderdiek eskatzen ziguten baietza aurrekontu hauei emateko. Baina esan behar dugu, une berezi honetaz jabetuta, nahiago genukela osoko zuzenketarik aurkeztu behar ez izatea. Hain zuzen horrek adieraziko lukeelako gutxieneko aldaketak gauzatzeko bidea irekita zegoela. Ez da posible izan. Eta bi osoko zuzenketa aurkeztu ditugu orain azalduko dudan moduan. Hasieratik, EH Bilduk aurrekontu proiektuak behar zituen aldaketak zehazteko 4 ardatz finkatu ditu. Gizarte zerbitzu publikoak sendotzea, transizio ekologikoa bultzatzea, enplegu duina bultzatzea eta Bizkaiaren eskualdeen garapen sozioekonomiko orekatua sustatzea. Zentzu batean, pentsa genezakeen, orain, Elena Unzueta andereak aipatutako 4 transizioekin bat gatozela. Soziosanitarioaz, mugikortasun jasangarriaz, digitalaz eta energetikoaz. Baina askotan gertatu zaigun moduan, hitz berdinek esan nahi ezberdinak dituzte. Eta aurrekontu proiektua aztertuta argi ikusten dugu bertan zehazten diren lehentasunek eta dagozkien diru partidek ez dutela islatzen transizio horiek benetan abian jartzeko neurriak. Transizio soziosanitarioaz hitz egiten dugunean, EH Bilduk gizarte zerbitzu publikoak sendotzea du lehentasun bezala. Elementu komunak egon zitezken, baina aurrekontuetan, etxetik eta nagusi Intelligence Center proiektuak besterik ez dira agertzen. Pero no hay ninguna propuesta para hacer frente a la grave situación que han vivido y viven las residencias para personas mayores dependientes. Las partidas para las residencias siguen igual, como si nada hubiera pasado, como si no hubiera más necesidades, algo evidente en esta pandemia. Nun geratzen dira Unai Rementeria Maiz Aldun Nagusi jaunak pleno politikoan adierazitako egoitza eredua aldatzeko proposamenak? En estos presupuestos no hemos encontrado ninguna medida de cara a conseguir esas residencias abiertas a la comunidad, hogares para las personas organizadas en unidades convivenciales de pequeño tamaño de entre 15 y 20 personas. Esta ere, aho batez onartu genuen ikuskapenak indartzeari begirako proposamenik. Gizarte zerbitzuen ikuskapen eta kontrolerako egitarauan, 7 teknikari daude gizarte zerbitzuak ikuskatzeko. 7 inspectores e inspectoras, solo 7, para 154 centros de personas mayores. 22 centros por cada una de ellas, para cada inspector o inspectora. Y eso sin contar centros de menores, de personas con diversidad funcional, etc.
Si en algún momento fue necesario reforzar la inspección, ese es ahora, y no se ha tomado ninguna medida en este sentido. Baina gizarte zerbitzuei dagokionez badago proposamen bat aurrekontuetan. Proposamen bat EH Bilduren iritziz guztiz onartezina dena. Eta agerian uzten duena adinekoentzako zerbitzu publikoak sendotzea ez dagoela aldundiaren lehentasunen artean. Proposamen hori da Gallartako zentroa adinekoentzako zena aniztasun funtzionala dutenentzako zentro bihurtzea. Adinekoentzako 74 plaza publiko gutxiago. Eta horrek eraman gaitu GUFeren aurrekontu osoa itzultzea eskatzera. Hain zuzen, EH Bilduren ustez Gallartako zentroarekin egin nahi dena jauzi kualitatiboa delako. GUFek adinekoentzako 3 zentro kudeatu izan ditu azken 20 urtetan gogoratzen dudana. 340 plaza. Eta denbora tarte horretan ez da plaza publiko gehiagorik sortu. Plazak sortu dira, noski, beharrezkoak zirelako. Baina sortu diren plaza berri guztiak kudeaketa pribatukoak izan dira. Bai, azpiegiturako menpe edo egoitza pribatuetako plaza kontzertatuak. Azkenean, diru publikoa erabili da kudeaketa pribatuko adinekoentzako plazak finantzatzeko. GUFe plaza publikoak sortu ordez. Y esto es un salto cualitativo. No es que no se creen más plazas públicas de residencias para mayores dependientes, sino que se destruye una parte de las pocas que hay. De 340, que son el 3,16% de todas las plazas de residencias de Vizcaya, se quieren suprimir 64. Y eso es inaceptable. Más aún en estos momentos, cuando si algo ha puesto en evidencia la pandemia de la COVID-19, han sido las deficiencias del sistema actual de residencias y la necesidad de fortalecer el sistema público de servicios sociales. Aniztasun funtzionala duten pertsonentzako plaza publiko gehiago behar direla ez dugu kolokan jartzen. Ziur, orain onartuko direnak eta gehiago behar direla. Baina plaza horiek ezin dira sortu adinekoen plaza publikoa murriztuz. Gizarte zerbitzuen sistema publikoaren aldeko apustuak eskatzen du plaza gehiago sortzea GUFeren arlo guztietan. Izan ere, adin txikikoen plazen artean ere, publikoak bakarrik 13,5 dira, edo aniztasun funtzionalen kasuan 23,6. Eta plaza gehiago sortzearekin batera, GUFen lanpostu gehiago sortu behar direla uste dugu. Baina GUFek kontrako bidea hartu du. Eta 2011an sortuko diren zentro berrietan, Mundakan edo Gallartan, hainbat zerbitzu era zuzenean eman ordez, azpikontratatuko dira. Eta horrela gertatuko da garbiketa, segurtasuna, sukaldaritzarekin. Hau da, privatizazio ere hainbat langile kategoriatan ematen ari da. Aurrekontu hauekin ez da egoitzen ikuskaritza indartzen eta adinekoen egoitzetako plaza publikoak desagertuko dira. No se refuerzan los servicios públicos, ni contaremos con más trabajadoras en los servicios sociales públicos. En un momento en que los cuidados son clave, estos presupuestos no responden a esas necesidades. No se refuerza el servicio público y, al contrario, se dan pasos hacia una mayor privatización desde el IFAS. Hasieran aipatu dudan moduan, 4 ardatz finkatu genituen aldaketei begira. Eta bigarrena, transizio ekologikoa bultzatzea da. Aurreko puntuan, zerbitzu publikoaz ari garenean, pertsonak eta beraien bizitza eta bizitzaren zaintzak erdian jartzea zen helburua. Bigarren honetan, helburua da gure planeta, gure lurra, gure biodibertsitatea, gure naturbaliabideak erdian kokatzea. Eta horrek eragiten ditu arlo ezberdinetan, hondakinetatik hasita, mugikortasun jasangarri daño, nekazaritza, basogintza, ura edo energiatik igaroz. Transizio ekologikoa bultzatzeko zail garrantzitsu bada iraunkortasuna eta inguru naturala zaintzeko saila. Gero eta aurrekontu txikiago duen saila. 2021an 12 milioi gutxiago. Egia da, 9 milioi gutxiago Bilbao Bizkaia ur-partzuergorako direla, baina kontuan hartu behar da Bizkaiko herri guztietan ez daudela ur-partzuergo horretan. Eta ur eta saneamendurako inbertsioak behar direla Bizkaian.
Eta horrelakorik ez dago 2021 bateko aurrekontu proiektuan. Iraunkortasuna eta inguru naturala zaintzeko saila arduratzen da basogintzaz, nekazaritzaz, ingurumen azpiegiturez, hondakinen politikaz, funtsezko elementuak transizio ekologikoari begira. Bestelako hondakin politika behar dugu. Zero hondakinezko gizarte baterantz joan behar dugu. Kontuan hartu behar dugu hondakinak berotegi efektuko gazen iturri nagusietako badela. Horregatik, ezinbestekoa dugu hondakinak bereiztea biltzea, bi hondakinen bilketa berezia azpimarratuz, bai eta gainerako zatiak murriztea, berrerabiltzea eta birziklatzea ere. Ezin dugu inertzia zaharrei eusten jarraitu. Eta gogoratu nahi dugu, oraindik Bizkaia osoan, organiko osoa birziklatzeko aukerarik ez daukagula. Bide batez, EAJak eta PSek sinaturiko gobernu akordioan agertzen zen neurri bat, eta bete gabe dagoena. Unea da ekonomia zirkular baterantz aurrera egiteko, eta baliabide naturalen erabilera eta berotegi efektuko gazen emisioa errotik murrizteko, planetaren mugak errespetatuz. Zaldibarko hondakindegiaren erorketa izugarriaren hildako 2 pertsona gogoan ditugu. Larun batean urte beteko da, 800.000 metro kubiko hondakinek Alberto eta Joaquin lurperatu zituztela. Hondamendi horrek argi eta garbi adierazten du hondakinen kudeaketa politikaren norabidea aldatzea ezinbestekoa dela. Eta aldaketak behar ditugu ere baso politika. Klima larrialdiari aurre egiteko funtsezkoa dena. Baina Bizkaian pinua eta eukaliptua jaun eta jabe dira. Eta pinuaren bandamarroiaren ondorioz eukaliptua zabaldu egin da, 5% gehiago Bizkaian. Aukera galdua baso autoktonoak landatzeko. Horretarako baliabideak baditu foru aldundiak. Alde batetik lurra erosten eta lur publiko horiek baso autoktonoak landatuz. Eta bestetik ematen diren diru laguntzak baso autoktonoak landatzera lotuz. Basoari loturiko lurralde eta sektore bizia behar dugu Bizkaian. Eta horretarako epe laburreko basogintza baino ikuspegi luzekoa behar da. Baserritarrei epe ertainerako alternatiba bideragarria eta merkatura kalitatezko zura eta beste zerbitzu eta produktuak eramango dituena. Aldaketak behar ditugu ere nekazaritza arloan. Baserritik maira. Elikadura burujabetza bultzatu behar dugu. Europar Batzordeak finkatu duen helburua da 2030erako nekazaritza ekologikoa 25% izatea. Gaur egun, Bizkaian, nekazaritza ekologikoa 2,5% da. Eta zein partida dago aurrekontuetan? 1.000.000 euro. Iaz, baina 205.000 euro gehiago. Horrela, noiz ailegatuko gara Europak finkaturiko 25%ko helburura? COVID-19 krisiak larrialdi egoera konpontzeko ekintza kolektiboaren garrantzia azpimarratu du. Osasunak lehentasuna du. Baina osasun krisi horren ondoriozko neurri ekonomiko eta sozialek ezin dute alde batera utzi larrialdi klimatiko batean murgilduta gaudela. Larrialdi horrek ekintza kolektibo globala eskatzen duela eta ekiteko ia denborarik ez dugula. Ez dakit benetan Bizkaiko Foru Aldundiak argi duen larrialdi klimatiko batean gaudela. Behintzat, aurrekontuak aztertuta ikusten duguna da, hainbat partida desagertzen direla. Udalek energia eraginkortasuneko proiektuetako inbertsioak egiteko zegoen 1.000.000 desagertu da. Edo aldaketa klimatikorako plana egiteko partida, nahiko simbolikoa zena ere desagertu da, edota ingurumen hezkuntzari loturiko hainbat proiektu, jendea kontzientziatzeko ezinbestekoak direnak. Transizio ekologikoa bultzatu behar dugu gure Bizkaia lurralde bizia, bizigarria, erresilentea eta segurua izan dadin. Y para conseguir esa Bizkaia tenemos que cambiar las prioridades. En estos presupuestos la lucha contra el cambio climático no es una prioridad, al contrario, vamos para atrás. Eta transizio ekologikoan sartzen dugu mugikortasun jasangarria bultzatu beharra. Rementeria Mairaunak ere horretaz hitz egin zuen eta hitz egiten du askotan. Baina zer dago 2021ko aurrekontuetan mugikortasun jasangarria bultzatzeko?
Bidegorriak 24 milioi ondo, baina bidegorriek soilik ez dute bermatzen mugikortasun jasangarria. Auto pribatuen erabilpenari mugak jartzen ez diogun bitartean, ez diogu buelta emango egungo mugikortasun ereduari, nun auto pribatua jaun eta jabea den. En estos presupuestos no solo no se pone freno a la utilización del coche privado, sino que se impulsan infraestructuras como la ampliación de la Supersur o el túnel bajo la ría, que van en el sentido contrario. Para esas infraestructuras hay dinero, pero no para las líneas 4 y 5 del metro o para el billete único, elemento fundamental para impulsar el uso del transporte público. Se lo volvemos a decir. A pesar de que las prioridades cambian, no está ocurriendo lo mismo con el proyecto de presupuestos. Aldaketa handirik ez eta betiko politikei eusteko jarrera nabarmena da Bizkaiko aurrekontuetan. Eta horren isla dira ekonomia sustapena, enplegu, berdintasun politikak edota zerga politikak. Enplegu eta ekonomia sustapenean 2020ko antzeko programak mantentzen dira. Bitartean, egunero ikusten ari gara langileak kanporatzen dituen enpresaren bat. Ereneun, ITP Aero izan zen. Aurretik Gestaneko, Matricerías Deusto eta GTS, edo bihar izan daiteke Galdakaoko Masan enpresa. Eta egun, COVID-19 gogor kolpatu dituen sektoreak, tokiko merkatariek, turismoko sektore langileek, ostalariek edota autonomoek ez dute aurkituko aurrekontu proiektuan beraien erreskaterako neurriak. Ezta ere, kultura sailean, kultur sortzaileen laguntza zuzenak. Enplegu publikoa ez da sortzen, aldiz, Bizkaiko Foru Aldundiko lanpostu kopurua gutxituko da. Poco apoyo a los sectores más afectados en esta crisis y una nula apuesta por el empleo público. Otra vez tenemos un problema de prioridades en este proyecto de presupuestos. Eta berdintasun politiketan, berdintasun foru arauak bete gabe jarraitzen du. Kudeaketa propioko aurrekontua 1.802 milioi eurokoa da. Eta beraz, berdintasun foru arauaren arabera, 18 milioi, 1%, erabili beharko ziren berdintasunari loturiko ekintza zuzenetan. Baina genero eraginaren aurretiazko txostenaren arabera, 16 milioi baino zertzo bai gehiago, dedikatuko dira emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako ekimenetan. Hau da, berdintasun foru arauak agindutakoa baino 1,7 milioi gutxiago. Herritarren beharrei erantzuteko diru gehiago behar da. Hori argi dago, baina aurrekontu proiektuan agertzen den bide bakarra zorpetzea da. Eta gainera Espainiako gobernuak onartutako defizitera mugatuta. Zerga reformaren beharra planteatzen dugun bakoitzean, eta gaur hurrengo plenoan berriro entzungo dugu, beti azken erreformen ebaluazioaren zain gaude. Miren, si no afrontamos con seriedad la reforma de nuestro sistema fiscal, no vamos a ser capaces de responder adecuadamente a las necesidades cada vez mayores de una gran parte de la ciudadanía. Y a esto hay que añadir que quienes en esta situación de gravedad siguen haciendo negocio y obteniendo beneficios, no les vamos a exigir que aporten más para hacer frente a esas nuevas necesidades. Guztion bizitza duina eta zaintza sistema politiken erdigunean ezarri ditu pandemiak, bai. Krisi bat baino gehiago azaleratu ditu COVID-19ak, eta krisi guzti horiei erantzutea izan behar da lehentasuna. Desde H. Bildu hemos actuado con responsabilidad y ha habido una negociación con los partidos del gobierno foral. Pero lamentablemente nos hemos encontrado con unos presupuestos que no responden a las necesidades actuales. Han cambiado las prioridades, pero siguen presentando unos presupuestos como si nada hubiera cambiado, como si no hubiera existido una pandemia, como si no seguimos viviendo dentro de esa pandemia. Y por eso pedimos la devolución del mismo. Labur bilduz, Rementeria jauna. Lau arlotan eragiteko asmoa erakutsi zenuten, bai. Baina zoritzarrez, hitzetan geratu zarete, eta ez dituzue edukiz bete. Pandemia honek lehentasunak goitik bera aldatu ditu, baina hoiei aurre egiteko sakoneko aldaketarik ez dakarren aurrekontu proiektua aurkeztu duzue.
Eskerrik asko. Eskerrik asko, Urkari Etxepare Andrea.